aldun ulertzen ezinezkoa da. Gaitzoa bairetza maitia, orduan egarria dena ziren bat. Maitasun ukatuarentzat, gaitzoa dator irezku bila. Marinela irlandara doa, ala izan zen ezkon behartuta, aberatik ez zirena, ta guztiak dantza, guztiak ala. Nahi ezberdinak aztuta, zer dun, ene alaba. Marinela maite dut aita, ez aldun ulertzen ezinezkoa da. Pentsuaren emaztea zara, gaur egun oraindik ikus dezakegu, alaba hura lehioa. Marinelaren itzazoa du itzarpena. Bueno, arratsaldeon berriro. Ikus dezakezuenez, dunper bat finkalarrien edo dunperen apuroz, euskaratuta dago Carlos Santi Esteban itzultzaileak euskaratu egin zuen maiatza ekainen aldean, bada naturari buruzko ipuin bat, umeentzako novela bat. Eta bakarrik esan nahi dizuet gauzatxo bat, hau moztuko dugu, eta aspaldian, Brasil eta Boliviaren artean hor badago tribu bat, guaraniak, oso famatuak, goratzen duzuen, el indio guarani, honek Julio Iglesiasek abesten zuen abestia, goratzen duzu, ezta? Hor guaraniak bizi dira, guaranitarrak, badira tribu bat, nahiko larri da bizanak. Haiek kontatzen dute hasieran naturan existitzen diren animalia guztiak zuriak zirela. Ez zeukatela kolorerik, ez zutelako kolorerik ezagutzen, naiz eta landaretzak eta koloreak existitu. Orduan, egun batean, animalia guztiak, bizi ziren animalia guztiak batu ziren, eta oso aspertuta zeuden zuriak, edo zuriz, beti jantzita egoteaz, pentsatu zuten bakoitzak, animalia bakoitzak, kolore bat aukeratzea. Orduan, batzuk aukeratu zuten gris kolorea, otsoa, koiotea, aseria, zenbait animali gehiago, eta orduan, gris kolorea lortzeko joan ziren guaranietarren tribura eta atxoko ere egungo zuaren inguruan hor gelditutako zeniza edo errautzean hor igurtzi egin ziren eta gris bihurtu ziren. Beste batzuk ordea aukeratu zuten berdea eta orduan, claro, hurbildu ziren landaretxara. Hurbildu ziren zuaitzetara eta igurtzi ziren berdez, bai? Ostoekin, landareek eta zuaitzek dauzkaten ostoekin. Berde. Beste batzuk gorria aukeratu zuten. Eta horretarako joan ziren hor zegoen iturburu batera, manantial batera, eta hortik ateratzen zen ura burdinezko edo hierrozko ura zen. Orduan gorri ateratzen da, hemen ere gure aldean gertatzen den bezala, eta hor sartu ziren, murgildu ziren, eta orduan gorri bihurtu ziren. Hori izan ziren gehien bat animalia arriskutsuak, pozointzuak, gorria, zube gorriak, igel pozointzuak eta bar. Beste batzuk urdina aukeratu zuten, eta klar, urdina izateko erreza. Itsasora joan, murgildu itsasoko uretan, eta erabat jarri ziren urdin, ezta?
baleak, izurdeak, arrain mota pila, ezta? Urdinak diren guztiak. Beste batzuk, hori kolorekoa aukeratu zuten, eta orduan hasi ziren, batez be hegaztiak ziren, hegoak dituztenak edo txoriak. Eta joan ziren eguzkirantza horia zelakoan, ezta? Eta hurbildu zirenean, jope, erre eta bueltatu, baina hori bihurtu ziren. Eta holan animali guztiak. Baina, batzuk, nahiago izan zuten gelditzea. Hemen, edo zeinen errespetoa, edo zeinen errespeto izan behar diogu, ezta? Eta batzuk gelditu ziren larratzen, belarra jaten, geldi, haien artean zaldi batzuk, eta horregatik zuri gelditu ziren. Baina beste batzuk hauen artean, gelditu beharrean kanpoan sartu ziren kobazuloetan. Eta kobazuloak ilunez betetakoak direnez, gelditu ziren beltz. Adibidez, saguzarra, horregatik kobazuloetan bizi dira. Eta bat zegoen haien artean beste animali bat bakarra, ia dakizuen, Horrek, kolore bat aukeratu beharrean, aukeratu zituen pila. Orduan, aukeratu zuen urdina, eta pasatu zen bere mokura, bere pikora. Gero aukeratu zuen berdea, eta baita ere. Aukeratu zuen urdina eta murgildu zuen mokua bat, gero gorria eta gainontzeko kolore guztiak. Baita ere marroia, lehen esan ez dudana. Marroia lortzen zen potxingo batez, sartuz, lokatzean, loian, ez da, lupetzean. Eta orduan animali hau, ez zen bakarrik familia oso bat baizik, bere mokuan lortu zituen kolore guztiak. Badakizu esan animalia den? Zein? Tukana, oso ondo, tukana. Tukana beltz-beltza da, baina tukan ostadarra, ez da? Eta mokuan kolore guztiak dauzka. Guaraniek, uste dute, handik geroztik pentsatzen dute, euria egiten duenean, tukan familia hau hasten dela egaz egiten, ateratzen dela aidera egaz egiten. Eta euriarekin batera, nolabait, kolore horiek badoa zela pizka bat ateratzen, izurtzen, beraien mokuetatik, eta ostadarra egiten dutela. Beraz, inoiz berriro ikusten baduzue ostadarra, fija zaitezte ondo, tukan familia bat ikusiko duzuelako. Talez basan, sarna satela kalabazan, ipuitzit barregarriak kontatuko dizkizue, hortxe izeneko taberna honetan.